Impresionante izan zen. Gaina zen lehenengoko munduko txapelketi irabazti eta sinistu benean etxe. Amatxu nebanin, Andrik esan birre, amatxu zule. Korratena zen, biharren gatuna, ez, lehen. Neharra emontzan, eta eskestakat berbaik. Dana, sentiutezu, neharretxeko gau, salto, gora, bera, pasatide. Zentzazio guzti pasaten gatuz. Andriai eskertzi. Ze bera bai neukeen goizeta. Aixen torri aztan. Eskerrik asko monitzen. Eta gero, gero suman junditxan olako odei batea eta egun guztiakat imaginakin, flashbackakin, baina flipaten dian txan. Guzti. Ez da erreza. Entrenamentuaz. Bixotza onzko azkanengo finalin be, topin eukirot. Orduan, entrenamentu, egunerokotasune, automatismu, eta norberan buruaz sinisti batzutan noiz izaten dakatzen dut. Ani normalin hastin etxeot 4-5 egun ariketa fiziku eta gero 6 bat egun entrenaten dut teniki. Modalidate bi izan eran tente eta etzunde, etxeote 2 etzunde eta 4 tente, eta bat deskantzen bizulako, ze bestelaik ez gineakea jako, errementata jako gineaketa. Behatu, nire kiroli bilbedi hasi zan 2005 konditxan Bilbo 11. Horren aurreko programa bat ikastea, da antxe topan eman tiro. Markinako lagun batek ezaztan, txaldin, beraz, esan zan, guazen etxea huelta, ezaztan, ez. Ni tiro etxeot, esan zela, tiro? Uleik ez doztasun hartu. Bai, tiro etxe noa men 11, beran bitxartez ezautu neman, antxe azintxan hasiera baten, hobi murero esatezune, eta ja 2015 Espainiako txapelketak eta jabazitxe gero, Andri tenegu jarri ginean, da naziarteko zirkuitune hasti pentsa gendun. Lehenengo 10 urtin, gitxike. Hobi mure azite gero, miska zer izotxua. Behatu, horrek sistemita auke parte bi. Parte bata infrarroju. Da, bombilla bat, argixe bota dena bena, hori joten da dianan ipinitxe. Eta orduan, horrek bota den dago argixetak gero nitakat kamara bat, programa berezizaz, reconocimiento de objetos alta velocidad. Ez da euskeraz esaten ikasiko den mantendu. Eta horrek etxen dau, bihurtzen dau, argixe bixaltzezana soinu. Orduan, zemat eta erdiraua zuzen, soinu etxen da fintxu. Eta erdi-errizan zazein etxen da aldatu. Orduan, nita erdi-errizan dala, eta birot, para eta tiro. Depende, une. Normalin ona. Baina bai, eukitzen duz gaur azarren, eroze bikote more, eukitzen duz gaur azarren, baina normalin ona, izan da ona. Ze moztan, dana, pixiposa. Gu geuk reglamentu guztu eskulaten berbatzen, orduan dana mimikaz etxen dugu. Dana golpikin de mimikaz, eta dakagu hizkuntza txiki bat dago sortute berandan eure hartin, egunerokotasunin be normalin ez dugu biltzen, baina bai txapelketi atorren hainin etxenga entrenaten jun. Eta dana mimikiaz, bai berak ezadeztana eta bai nuk ezadezatena. Bueno, segun ze turnoa garren maite, altzaten ga, atzaldeku gau altzaten ga goxin, armosa eta entrenatea. Gero bera lanea juten da, eta nik atzalditan etxeot, urrungo uneko bazkaxe, omandatuk eta ariketa fiziku. Eta gero berak goxeko biharra bauke, bera juten da goxin biharra, eta etxeot mandatuk ariketa fiziku etxeko lanak aldoten hainin, eta atzaldin entrenatea, tiro entrenatea. Fuola entzun, tele ikusi gitxi, baina ez da gau gaztirik, baina bai guztien gazta seriek eta ikusti. Pasita juti, mendire juti, baina ez da gau gaztirik. Aztin 6 egun entrenaten bazu, egun bakarrin gero ja deskantzatuz. Pertsona moro ikasi dut, kaskarra lantzen. Ze jabin tenikiak azunin, eguneko laroi, laotamarra, kaskarrara. Ze neure emaztik izan, ez nire txapelketan zailkapenin, ez da 60 tiroko txapelketa bat. Tiro bateko 60 txapelketariz. Tiro hartin beti kaskarra revoluzionaten mangatzu akabo. Orduan, ikasirote, tranquiliote, disiplina bat ibinizte eta rutina bat. Berez isak danak, ze lorpenak lortu dauzde, baina eske, bai, bidai asko txen dugu, baina esan gotzut nik aeroportu zelakut izen, eta hotelak eta kanpotiru, ze eudak garrizak ikusteko apenas egutzen dugu aztize, dana harin egan izaten da.
Behatu bai, eskerrak emomitzat ondarroko udaletxeai, ze diru laguntza bat ataten da urtero eta arek laguntza ez da, kidei bebai, ze ez laguntzen hasi izan. Eta nagore bazterra neure fiziu, ze ondala 3 urtetik berak laguntza ez da bebai. Eta gero selezinoi mailan, Espainiko federazioak iruten gatxu kanpoa. Eskatu behin etxeo, baina emon ez da etxen. Eskatzi librera, baina ukatzi bebai. Europa eta munduko txapelketak irabazte segitxe. Ze ondion olimpiar jokutan ez ga, orduan esperemos aiati unen baten, baina momentuz segi etxi hortxe mailan. Ze 2008 eta honaxe, junga zen txapelketa guztixetan dominen bat joko jorogu, osea, partiz egitxe. Olimpiadetan tiru gara, baina ez da itzun disiplini. Neure amets bat izango litzake paraolimpiaden baten parte hartze. Esate ben ota sortzirako ja ez da esan neuk dudiagat. Ota mabisan da Australin. Honek kirolak dauke gauza bat. Ez daukela adine, ez da derrigor ota marrute ukibir. Ontxe bat jubilara 33 urteaz, tirutik. Orduan, nik esperantzia gate Australira jateko, Andrik aguantatzen bazta. Animateko ze bat emon etxetzu bizitzeko gogu mutetzu, lagundu etxetzu zeu hobeto ioten, eta ni neuri bentsat, Espanean euki hau ikusimen urritasune, segurua nitxan hor kirolin ibiliko, eta behatu noartea jenazek. Orduan animateko. Askotan ez da bela kontutan hartzen eta geure gidari laguntzaiek beti kontutan hartu bileukela kexa. Nire kasun neure mazti egiten.